Mandala jartzearen momentua oso esanguratsua da, ez? Nolabait hasteko momentua. Eta hor hasten da prozesua baita ere. Lehenengo gauza da papera prestatzea. Erabakitzen dugu neurria, paperaren neurria, eta paper guztiak moztutzen ditugu igual. Moztutzen ditugu eta markatzen ditugu registroak. 2 marra txiki, gero registroa egin ahal izateko plantxaren gainean. Behin danak moztuta eta markatuta daudela, bustitzen ditugu eta plastiko baten barrun sartzen ditugu. Ezetasuna puntu bat lortzeko paperetan. Makina hauekin presioa oso handia da, berez ez dugu tinta askorik erabiltzen. Presioa asko eta tinta gutxigo. Margolariak egiten du hori, eraikitzen du kolore guztiekin, aldi berean irudia. Irriborroa prestatzen du eta horren gainean kolore guztiak gehitzen dira. Hemen gehitzen ditu koloreak banan-bana, geruzaz geruza. Eta kapa bakoitzak aportatzen du bere gauza. Nik nire litografia propioak egiterakoan, abstrakzioaren marrak, oso askarrak, batzutan ez dut kontrolatzen prozesu osoa, azar prozesu batzuk sortzen ditut, edo gauzak egiten dut hori gertatzeko, eta saiatzen naiz espontaneo izaten. Guk erabiltzen dugun tinta ez du balio latan dagoen bezala, da offset tinta dira offset tinta eta behar dugu pixka loditxoa izatea. Orduan sartzen diogu produktu bat, magnesio bat, tinta loditzeko. Behin ja dena nahaztu dugula, kolorea eta loditasuna behin ja lortuta, zabaltzen dugu tinta eta mahai baten
Mai horretan egiten dugu tinta zabaldu rodilloarekin. Rodilloarekin zabaltzen dugu mai baten tinta, eta gero rodillo hori balio zaigu entintatzeko irudia. Goma arabigoa da produktu bat oso importantea litografian. Akazia batek resina da, Afrikako akazia batek sortzen du resina hori, oso material magikoa da. Ze irudia babesteko erabiltzen dugu. Ez dute alkoholek, disolventek ez dute atakatzen, irudia babesten du, nahiz eta alkohola eta guarrasa eman, eta ordez, urarekin oso erraz disolbitzen da. Orduan, ezaugarri berezi hori oso importantea da litografia lantzeko. Rodilloarekin tinta ematen diogu irudiari, eta esponjen bidez bustitzen dugu plantxa, ondo egoteko. Pentsa, badode plantxan bi zonalde ezberdinak. Batek harrapatzen du ura, eta besteak harrapatzen du grasa, eta ez dira nahastutzen. Estanpatzen dudanean, justo kontrakoa egiten dut. Dana kontrolpean egon behar da, dana oso metodikoa, dana igual egiten dut, eta oso poliki. Kopia guztiak igualak izateko. Orduan, hor badaude bi mundu oso desberdinak. Irudia egiterakoan eta gero estanpatzerakoan. Hori oso deigarria da. Eta nik egiten dudanean, nolabait txipa aldatu behar dut, ez? Prozesu batetik bestera. Irudia prestatu, amaitu, eta estanpatzerakoan beste modu batez egiten dut. Prentsa hauek litografia egiteko dira, eta prentsa berezi batzu dira sartzeko presioa, papera eta plantxaren barruan. Kopia guztiak igualak izateko, prozesu oso konstante izan behar da. Urrats guztiak igualak izan behar dira. Rodilloarekin egiten dituzun pasadak, esponjarekin ematen diozun ura, hori oso konstantea. Izan behar da, beti berdina. Behin guk egiten dugu edizio bat, zenbatzen dugu eta matriza desagertzen da. Purtzen dugu edo ondatzen dugu kopia gehiagorik ez egoteko. Orduan, hora saltzen da zenbakia, horiek dira dauden kopiak. Gero edizio bat baldin bada ezin dira gehitu kopiak ondoren. Beti aldi berean egin behar dira.